Urtero bezala, hemen da konferentzia handiena bideojokoen munduan E3. E3 denok ezagutzen dugun Electronic Entertainment Expo handi hau. Hainbat konferentzia izan ditugu eta jarraian azalduko dizkizuet egon diren berrikuntza guztiak edo gehienak, saiatuko naiz guztiak hemen konprimitzen eta konferentziaz konferentzia jungo gara, denak aipatzen, 20 minututan, espero dut denbora izatea, erloja jarriko dugu hemen, eta aurrera. Lehenik eta behin, Bethesdaren txanda izan da. Bethesdak Doom aurkeztu du lehendabizi, ez da Doom lau, Doom besterik gabe. Frankiziaren reboot bat bai da. 2016ko udaberrian aterako da, bai PC eta bai Next Genean, eta Doomen fan guztiek espero dutena da. Gore, alien arraroak, violentzia, multiplayer asko, eta historia ere bai. Ondoren, Bethesda.net erakutsi digu, beraien Steam, Origin, Uplay, antzeko bat egiteko saiakera, Battle.net deixente gogorrazten du, eta lehen joko egongo dena hemen Battlecry deitzen da. Battlecry free-to-play joko bat izango da, Team Fortressen antzat hartu dioguna. Ondoren, The Elder Scrolls hitzak agertu dira pantailan eta mundu guztia erotu egin da, baina ezan The Elder Scrolls berri bat, karta joko bat besterik ez. Azken finean, Hearthstoneen antzekoa izango den joko bat, aurten aterako dena, bai PC eta bai iPadean. Ondoren, Fallout hitz agertu da, mundu guztiak espero genuen Fallout lau izango zela, baina ez Fallout Shelter besterik etzen, iOS plataformarako aterako dena, uste Androiderako ere aterako dela, joko bat, Faster Than Lighten antza hartu dioguna, baina Fallouten unibertsoan. Ondoren bai, Fallout lau erakutsi digute azkenean, gameplay luze bat ikusi ahal izan dugu, eta hainbat berrikuntza ere agertu dira grafiko hobetu ez gain, esaterako gizon edo emakume gisa jolasteko aukera izango baitugu. Eta bukatzeko trailer zinematiko txiki batekin erakutsi digute Dishonored 2. Hau ez genuen ia inork espero, baina Dishonored 2 hau hemendik urte batzutara agertuko da, oraindik ez dakigu ziur noiz, baliteke 2016 amaieran, oraindik ez dago data zehatzik. Dishonored 2 bi pertsonaia gisa jolasteko aukera izango dugu, denok ezagutzen ditugun mekanikekin. Ondoren, Microsoften txanda Xboxen aurkezpena eta espero genuen bezala, Halo 5ekin hasi da kontua, Halo 5 Guardians, aurten urriaren 27an aterako dena, Xbox Oneen esklusiba gisa. Grafiko izugarriak erakutsi ditu jokoenek, ez dakitea gero mantendu ahal izango duen kalitate hau, behin joko ateratakoan, espero dugu baietz. Gero, Xbox Oneen ezaugarri berri bat ikusi ahal izan dugu, eta hau da Backwards Compatibility deiturikoa, hau da Xbox 360ko jokoak Xbox Onean erabiltzeko aukera izango da, eta hau berrikuntza oso garrantzitsua da nire ustez, hainbat arrazoirengatik. Lehenengoa Xbox 360 dutenek, badute beste arrazoi bat Xbox Onera salto emateko, eta bigarrena, honela Sony geratzen da plataforma bakar gisa kompatibilitate hau ematen ez duena, ez? Nintendok adibidez, Wii Uan, Wiiko jokoa jolastu daitezke 3DS-ean, DS-eko jokoa jolastu daitezke, eta orain Xboxekin gauza bera gertatzen da. Sonic nola erantzuten dion mugimendu honi. Ondoren, mando berri bat aurkeztu dute, Elite Controller deiturikoa, pieza aldakorrak, eta ez dakit zer nolako zehaztasuna, eta baina 150 euroko mandoa da, beraz, izenenak dioen bezala, eliteak bakarrik erabilial izango du. Gero, mugimendu oso arraro bat gertatu da, konferentzia erdian Microsoftek kotxe bat ekarri du, eta erakutsi du kotxe horren esanai historikoa, eta hau dena noski Forza 6 erakusteko izan da, trailer zinematiko oso politot jarri dugute, baina hori kenduta ezer gutxi gehiago, beraz genekienarekin geratzen gera. Ondoren, bai sorpresa antzeko bat izan dena, nahiz eta lehenago filtraturik egon, Dark Souls 3 erakutsi digute, 2016 hasieran lehenengo erdian ikusiko duguna. Trailer zinematiko bat jarri digute, beraz ez dakigu asko historiari buruz, gameplayrik ez dugu ikusi, baina badirudi joko interesgarria izango dela, hori bai, betiko formula berrerabiliz. Joko zaila, eta zaila, oso zaila, askotan hiltzeko modukoa. Ondoren Ubisoft agertu da, eta azaldu du Xboxentzat esklusiban, beraien joko berrien betak egongo direla, eta Rainbow Six berria erosiez gero, aurreko biak oparituko dituztela, edo alakoren bat, eta hori izan da beraien aportazio txikia. Ondoren, Xbox Preview ikusi dugu
nolabait esateko Xbox plataforman egongo den Early Accessa, bai, Steameko Early Access plataformaren antzekoa. Gero, hainbeste itxaron dugun Rise of the Tomb Raider ikusi ahal izan dugu. Hasiera batean Xboxerako esklusiboa izango dena, abenduan aterako da, eta aurrerago bai ikusiko dugula beste plataformetan, oraindik ez daukagu data zehatzik. Oso itxura ona du, gameplay ikaragarria jarri digute, grafiko oso politekin. Espero dugu ea gero honela mantendu alizatea, beti bezain ondo, niri bintzat aurreko izugarri gustatu zitzaidan eta honetarako zain nago. Gero, zientzia fikzio apur bat ikusi dugu. Microsoftek ekarri ditu bere HoloLens deituriko errealitate handituko betaurreko horiek. Eta Minecrafteko partida bat jolastu dute horiekin, mundua mai batean proiektatzen zelarik eta bar, oso teknologia aurreratua dirudi, ea gero honela mantentzeko aukera dagoen. Eta bukatzeko Gears of War berri erakutsi digute, 2016ko gabonetan agertuko dena trailer zinematiko bat, oso iluna izan da, oso polita, baina ea gero zer nolakoa den. Ondoren, EA-arekin hasiko gara, eta lehenik eta behin teaser erraldoi bat jarri digute, Mass Effect Andromeda konfirmatuz, horrendik ez dakigu ezer, joko honi buruz, baina hori, Mass Effecteko laugarren atala, 2016ko gabonetan helduko da. Ondoren, berriro ere autoen momentua, Need for Speed, erakutsi digute, gameplay batekin, itxura oso ona du, cutscene modukoak egin ordez, mundu errealeko aktoreak erabiliko dituzte, eta horrek asko dio EAk hartu nahi duen norabideari buruz, itxura bikaina du, grafiko oso politak, ea gero nolakoa den. Ondoren Star Wars, aurten modan dagoen gaia, Star Wars The Old Republic buruz hitz egin dute, jardun dute, eta espantsio berri bat aurkeztu dute, guztiz doakoa izango dena, une honetan jolasten duten guztientzat. Ondoren, mutil bat etera oso orduriz dagoena, oso gaizki pasa dugu denok bera ikusten, eta Unravel jokoa aurkeztu du, joko oso itxura polita duena, indie itxurakoa da, EAren barruan 14 pertsonako talde batek egin du, eta oso polita dirudi. Ari bat jarraitzea izango da gure lana, ari egindako panpin baten eskutik, halako zerbait arraroa da, baina itxura oso na du. Espero genuen bezala, Plants vs. Zombies Garden Warfare 2 ikusi ahal izan dugu, eta badirudi beraiek hartu nahi izan duten bidea dela eromena igotzea, gameplaya gero eta divertigarriagoa izateko. Ondoren, denok bagenekin bezala, EA Sportsen txanda izan da, eta beti bezala, NHL, golf jokoak, Madden jokoa eta bar aurkeztu dituzte, garrantzitsuenak NBA Live, nolabait 2Karen maila berdinean jartzeko duten saiakera, eta baita FIFA 16, noski, barkatu, FIFA 16, egia esan aldaketa berrikuntza gutxi dituzte, badirudi mugimenduak hobetu dituztela joko osoa zehar, eta gainera emakumeak sartu dituztela, baina ez du ematen jokoari aldaketa gehiegi egingo dizkiotenik, urtero moduan. Gero, plataforma mugikorrei buruz aritu dira, Star Warsen joko bat, Minionen joko bat, ez da bat ere garrantzitsua. Ondoren bai, Mirror's Edge B, ez da Mirror's Edge B, Mirror's Edge Catalyst, deitzen da, itxura bikaina du, mundu irekia izango da, lehen aldiz Mirror's Edgeko sagan, eta ezagutu ahal izango dugu Faithen, pertsonaia ezagunaren iragana, badirudi oso ondo egongo dela, eta azkenik, konferentziarekin bukatzeko nola ez, Battlefront Star Warseko joko erraldoia gameplay handi bat erakutsi digute, diotenez PlayStation 4an grabatua, oso itxura ona du, itxaron ez dininik nabil, joko hau probatzeko. Ondoren, Ubisoftek, lehenik eta behin esan nahi dizuet Ubisoftek bideo bat jarri du, eta bertan erakutsi, jardun dute jokoen garrantziari buruz, nola gustatu zaien fanen erantzuna, ez dakizzer nola kontu handiz ibiliko diren etorkizuneko jokoekin. Ubisoft pasatzen ari da, inbeste barkamen eta inbeste azalpenekin, kontu ibili behar dute, urrengo Assassin's Creed aurrekoari bezalako zerbait gertatzen baldin bazaio, ezin izango diogu barkatu. Baina, bere ikus dezatela. Lehen agerpena South Parkena izan da. South Park, The Fractured But Whole deituriko jokoa, The Stick of Truthen jarraipen bat, formula berdinarekin, grafiko berdinarekin, dena berdina, itxura ona duena. Ondoren IP berri bat aurkeztu dute, For Honor deitzen dena, borroka medievaletan oinarritutakoa multiplayer erraldoi bat izango dena, badirudi.
Oso itxura ona du, grafiko oso onak agertzen ziren bideoan, gero ez dakik nolako izango den, baina gameplay aldetik oso divertigarria dirudi. Ondoren hainbat DLC aurkeztu dituzte, The Crewrentzat, Trials Fusion Awesome Level Max deituriko beste DLC bat, Trials Fusion entzat, eta hortan adibidez katu bat izango gara unikornio baten gainean, eta unikornioak sua botatzen du. Nolabait. Ondoren, The Divisionen txanda denok ezagutzen dugun jokoa da, dakigun bezala atzeratu egin da 2016ra, baina gameplay bat ikusi izan dugu, beti bezala itxura bikaina du, gero azkenengo bertsioa nolakoa den. Año 2205 azaroan aterako da, denok ezagutzen dugun jokoa, bueno, itxura polita du, futuristagoa, nolabait esateko, bai, espero duguna, Just Dance 2016, beste horren beste hobeto, bai, baina antzeko. Eta gero, Rainbow Six Siege trailer zinematiko bat erakutsi digute, eta hainbat gauza azpimarratu dituzte, ez esate baterako, inguruneak zeinen auskorrak diren adibidez dela, batek tiro egin dio paretari zulo bat sortu da paretean, eta gero pasatzen ziren beste etxaiei, tiroak zulotik botatzen zizkion, itxura oso polita du, ea gero nolakoa den. Trackmania erakutsi dute, beste joku berri bat, autolasterketetan oinarrituta, Mario Kart gogorra ez da estilo oso berdinekoa, baina estilo, marrazki bizidunetako estilo horregatik. Eta ondoren bai, gauza lodiak, Assassin's Creed Syndicate, azar honetan aterako dena, gameplay berri bat erakutsi dute, berriro ere itxura izugarria du, ea gero nolakoa den nik espero dut bikaina izatea, Assassin's Creedeko fan bezala mesedez eskatzen dizuet, ondo egon dadila. Eta azkenik Ghost Recon erakutsi dute Tom Clancyren joko berria, oraindik ez dute data azaldu ere egin, etorkizunerako proiektua da, proiektu erraldoia, hainbat misio ongo dira eta misioak egiteko modu oso ezberdinak, oso itxura ona du, ea noiz ateratzen den, ea noiz ikusi dezakegun, joko honei buruz gehiago. Ondoren, Sony PlayStationek Xboxa baina askoz ere gehiago saldu du, orduan Sonic eduki du aukera jokoetan bakarrik oinarritzeko beraien aurkezpena, eta horretarako modu hobe The Last Guardian erakustea baino. Erakutsi ziguten joko hau, derrepente desagertu egintan, orain berriro hemen dago, badakigu 2016an aterako dela, itxura bikaina du aur baten historioa eta txakur erraldoi batena, ez baduzu ikusi bilatu YouTubeen oraintxe bertan, eta gozatu oso itxura polita baitauka. Horizon jokoa erakutsi digute, Monster Hunter gogorarazten du, Hitman berri erakutsi digute, Hitmanen orain arteko proiekturik handiena, digitalki bakarrik egongo da eskuragarri, Play Lau, Xbox One eta PC-erako, eta berrikuntza handiena izango da kontratuak online egingo direla, eta inoiz handitzeari utziko ez dion mundu bat izango omen da, gero azkenean zer den, baina itxura oso polita du. Street Fighter bost, espero genuen bestela, Street Fighter gehiago azken finean, eta gero No Man's Sky, sandbox erraldoi bat den urtean ikusi genuen, espazio mugagabe batean esploratzaile izango baikara, itxura oso polita dauka. Little Big Planeten taldea atera da gero, eta Dreams erakutsi digute, ametsak sortzeko jokoa, arraroa, baina itxura egia esan nahiko ona dauka, ea gero zer nolakoa den joko guztiz abstraktu hau. Firewatch. Historio, zaila da azaltzea Firewatch zerten, honena bideoa ikustea izango da, baina lehen pertsonan biziko den abentura bat da, historioa garrantzi handi izango du, gure laguntza bakarra irratitik hitz egiten digun pertsona bat izango da, badu itxura ona, ea gero zer nolakoa izango den. Destinyk DLC, espantsio berri bat izango du, The Taken King, irailean aterako dela, berriro ere, espektatiba erraldoia jarri duzte, Final Fantasy agertu da pantailan, denok espero genuen zerbait handia, eta ez World of Final Fantasy da, ezagutzen ditugun pertsoneiak, baina tamaina txikian izango dituzten abenturatxo batzuk, baina ondoren Final Fantasy VII, remaster bat, trailer zinematiko bat jarri dugute, remake erraldoi bat izango da, eta jendeak gogo ikaragarrez jaso du. Final Fantasy VII sagako joko honenetariko bat konsideratzen da, orduan remake hau, jendeak benetan jaso nahi zuen zerbait da. Ondoren, hau ez dakit nola pronuntziatzen den, Shenmue 3
Kickstarter bidez finantziatuko den proiektua, Shenmue Shenmue 2, 2001 atera zen, eta aurten, zerbaitengatik 14 urte beranduago jarraipen bat eman nahi diote, eta horretarako Kickstarter bat ireki dute. Ondoren, aurtengo nire joko gustokoena, Batman Arkham Knight, trailer berri bat erakutsi dute, niri ikaragarri gustatu zaidana, oso ondo egon da. Arkham City spoileatu dute, pixka bat, oso gutxi, baina, nik uste trailerra oso ona izan dela, jokoak izugarrizko itxura dauka, eta egun gutxi batzuk falta dira ateratzeko, ni dagoeneko zain nago, ea noiz izango dudan eskuartean. Ondoren Project Morpheusen txanda izan da, eta erakutsi dute nola funtzionatuko duen errealitate virtualeko bideojokoetarako beta aurreko erraldoi horiek, multijokalarian. Gero zerbitzu batzuk buruz egin dute, PlayStation Music, Spotifyekin, eta PlayStation View, telebistako programak ikusteko, eta bar. Eta zati hau nahiko aspergarria izan da, baina gero Call of Duty Black Ops 3 erakutsi dute pertsonalkitzen gustatzen, baina espero dugun bezala, berrikuntza gehiago, Advanced Warfareen sartutako mekanika batzuk, nahastu eta berriro, beste Call of Duty bat. Saga gustatzen zaienei, gustatuko zaie. Disney Infinity 3.0, oraingoan Star Wars, Marvel eta Pixarreko munduak, baita Disneygoak ere nahastuko dira, eta hori, muñekito berriak eta joko berriak, ez dauka itxura txarra, baina konferentzia bukatzeko, kolpe bat mailan, Uncharted 4, gameplay, 7 minutuko gameplay bat, uste dut horrelako izan dela, luzea, oso ona, Uncharted nire saga gustokoena da, momentu honetan, eta oraingoz ezingo dut jolastu, Uncharted 4 PlayStation 4 ez daukadalako, baina pentsatuko dut erostea bakarrik jokoen para jolasteko, itxura ikaragarria dauka, benetan ikaragarria dauka, eta horrekin bukatu dute Sonyko konferentzia, eta ezin izan dute hobeto bukatu. Ondoren, Square Enix, Nintendo eta beste PC gamerren konferentzia geratzen dira, hau txikiagoak izan dira Square Enixek adibidez Deus Ex Mankind Dividedekin hasi du konferentzia, gameplay trailer bat izan da, itxura ona zuen, eta 2016an aterako da, beste Deus Ex bat, gustatzen zaienei, gustatuko zaie. Sagako jarraipen bat delako azken finean, ezta? Star Ocean Bost ere aurkeztu dute, Japoneko RPG klasiko bat izango dena, eta ondoren berriro Hitmani buruz jardun dute, Sandbox antzea eman nahi diotela esan dute, eta ondoren berriro ere Kingdom Hearts jarri da pantailan, denok espero genuen Kingdom Hearts 3, ez zen Kingdom Hearts 3. Beste joko txiki bat zen. Baina gero Kingdom Hearts 3 berriro ere, eta sagako 3. ale nagusia izango da, Enredados filmeko pertsoneiak ere agertuko dira, Kingdom Heartseko estiloa mantentzen du, badirudi aurrekoen antzeko xamarra izango dela, baina hori ez da arazo izaten horrelako jokoekin, badituzte bere euren fanak, eta ulergarria da mantentzea formula berdina jokoetan zehar, eta badauka itxura ona, beraz, nik zain nagoean noiz aterako den. Ondoren, Lara Croft Go, Hitman Go-rekin atera zuten bezala mugikorretarako jokoa, gauza bera, Lara Croftekin, eta Square Enixen konferentzia bukatzeko, Just Cause 3, Sandbox handia, Sandbox eroa, leherketaz betea, hori, Grand Theft Auton egiten duguna, baina beraiek emanda hasieratik oso itxura ona dauka, oso divertigarria ematen du, eta honekin bukatu da Square Enix, Nintendori buruz jardungo dugu orain, badakizuen bezala ez du konferentzia egiten zuzenean, egiten dute antzeko zerbait, baina online, Nintendo Direct moduko bat. Garrantzitsuenak, Super Mario Maker, iraiak 11an aterako dela, badakizue, Marioren pantailak egin alizateko plataforma bat, jardun dute game designari buruz, eta egia esan asko gustatu zait, baina garrantzitsuena hori, plataforma bat aterako dela, irailaren 11an. Zeldaren pare bat joko erakutsi dituzte, The Legend of Zelda, Three Force Heroes, 3DS-erako, 3 pertsonen arteko multijokalaria izango dena. Eta gero, Hyrule Warriors Legends, ez dakit dizten hau pronuntziatzen, barkatu akatxe egiten baldin badut, udazkenen aterako da, 2015an aurten. Eta ondoren, iritsi da, Nintendok egin duen gauzarik txarrena azken urteetan, Metroid Prime Federation Force aurkeztu dute, Metroiden joko berria.
trailerrak YouTubeen une honetan 80% dislikeak ditu, 10% bakarrik dira like. Ez du bateri itxura ona, ez dirudi Metroid Prime bat inondik inora ere. Zergatik jarri diote izen hori? Argi dago saltzeko dela, baina zergatik egiten diote hori saga klasiko bati, hori ulertezina da. Animal Crossing, Amiibo Festival, Mario Party antzeko bat ematen duena, Mai Joko antzeko bat, berriro erakutsi digute Yoshi's Woolly World, lanazko Yoshi honen abenturak, eta ondoren Mario Tennis, tenis joko bat, itxura nahiko arrunta du, baina ziur ondo dagoela, eta Mario and Luigi Paper Jam erakutsi digute azkenik. Mario and Luigi, ez dakit ezagutzen duzuen joko hau, baina RPG itxurako antzeko zerbait ematen du, bi unibertso paralelo elkartuko dira, eta ez dakit zer orduan bi Mario eta bi Luigi izango ditugu, ez dakit oso ondo nola funtzionatuko duenek, baina oso itxura hona du, eta honekin bukatzen da oraingoz E3a, PC Gamerreko konferentzian ez baita ia zer handirik aurkeztu AMDek txartel berriak ere akutsi ditu, eta jokoren bat, ikusi da trailerren bat edo, baina printzipioz ez da ez zer handirik egon. Honekin bukatzen da E3aren laburpena, eskerrik asko bertan hemen egoteagatik, eta beste bat arte.